Epe, cuadrilla, venga, la movido ahí. Bueno, zer asko, zer berpatu behar dago? Afeixa gozua, erreza eta azkarra. Azkarra? Ez zituen hamburguesa zerri batzuk eosiko. Nik etxua dezebe erosi, mutil. Etxetik ekarri txua lata batzu, betxu, danetik ekarri juat. Honek, olagarrua, honek mejillo, jak, esparraguape bajaizin nun baitxen. Berbere txuak, danetik... Alegia, gabonetan sobratako guztia. Antxarra besto, gabonetakoa balitza. Modu errezorik etxak afari gozoa prepatzeko, bitu. Lati hartu. Ta zabaldu. Jos, gogorra japa. Me cago en... De coño, bakit ya. Esto que sé, mutil. Beste bat irenik. Kontu zirik, Tranqui. Kontu zirik izak, Otan ajabe. Oin bezko honetan. Joder. Jos. Kalamita dia. Kontu zirikitzeko esan da, kasuik ez. Iepe, gabon! Gabon, manoi! Gabon! Gabi, laxa! Bakura iten! Laskurainek latak irikitzen etzakik. Dana ebakit egin izkik. Ai, Dios, lato ikaluk izaten joke, botulismo eta infenzio eta... I laskurain da, ebakit izan dituk, latak iki aurretik o geho? Geho, zeba. Bueno, ordu lasai jotea batzekau, latak jatea batzerek. Ekarri zuen latak gauna, telebizio aurrean nik ezin bode zeben esku honekin da. Karri, alkain, mobi duai. Laskurain, pelotari profesionala gote. Ni no plazentziakoa. Zenba lana itestu bena falla ez prepatzeatik. Ana, nazte, hola! Sasian barrena autoeskola. 6 letrakin Lola Floresen etxia. Segipa. Ay, pero que le ha dado a la niña para que se ponga así. Romero, vamos rápido, que la niña me ha cogido veneno de rata. Ay, mal. Ya lo siento, Pasi. Vale, sí, baina hau konduzitzeko klasia da, Hau ez da alaban komortia joteko. Ya, pero es que había atado con la carretera, ¿sabe, Pasi, Y hemos estado media hora ahí en la fragoneta metido, Pasi, con la niña así. Acelera, venga. Fragoneta, baina ikarneta teatzea, etorri daiz. Pues por eso, a ver si me lo dan, no, Pasi, que estoy harto ya de conducir sin carné. ¡Vamos! Venga, que la niña está mal. Yo te leo la mano si quieres. No, vea, arranca auto, sei izquierda. Venga. ¡Vaya! ¡Esquerreta! ¡Qué grande el camarón! ¡Adelante! ¡Camarón! No, yo soy más de Nécora. O enseguí, escúbita. Venga, escúbita. Que se tiene que dejar a la Sol en el ambulatorio, que está con la fiebre, ya tú sabes. Venga, ve. Que sea un tuzucao. Claro, venga, si me quieren ir. Que tengo que hacer aquí cosa de conducir con el Pasi. Venga. Cuando tú quieras. ¡Puta Soria! A ver, anda de ahí, quita. A ver, ¿quién le ha dado el carnet ahí? ¿Quién le ha dado el carnet? Venga, que ya está, Pasi, ya está. ¡Oye, aparca! Venga, vale. Ahí no hay sitio, Pasi. Romero, hor guardazoia tanketa desartzeketa. Saltzak! ¿Qué? La meretérica, yo me la pido, Pasi. Zatik ez otenez ni apaiz sartu. Romero, hostias! Aquí! ¡Sartu, ahí barrua! Ay, qué susto me ha dado el auto, Pasi este. Venga, baja la ventanilla que me dé el aire. ¡Está bajada a tope! Pues sople. A ver, aparka utzako etzekauko izazu alperri galtzekota. Bueno, ya va. Venga. ¿Pero va a llevar para mucho tiempo? Ez, sartu tatea momentu bat, momento! Pasa tu tatera, Entonces solo meto la puntita, ¿no? ¡Sartzako zua, medio! No te enfades, Pasi, venga, ya va. Me cago, eman intzio gaina?
Pues se invierte, Nicoán. Ay, pues pisarle el acelerador como el vaquilla y el torete, que viene el dueño de atrás, venga. Dale, Paz, y dale. ¡Puta Soria! A Soria, venga, vamos, Soria. Tú quita de ahí, decir. No me asuste, no. ¡Nosotros! ¡Ni escucha ahí, Romero! Tranquilo, qué emoción esto de aprender a conducir, jefe. ¡Hemos hecho ese veira, tu obra! Venga, va. ¡Hemos hecho a ti! Está. ¡Ya tu coche, levante! Vale, ya va. ¿Qué? Bucatuda. Bucatuda se acabó. Qué aventurilla, Pasi, qué aventurilla. Ez dakit, baina ni seko mareotan atxeok. Bueno, ¿y cuándo tengo que venir la siguiente vez? Nik bilar ezin dit. Hara, esamina hori ez etorrek eta arekin konpondu. Hola, gay. Bueno, Jorge. gaurko ikaslea Eneriz Goikotxe. Eneriz Goikotxe, hau ez da. Ez dakit, ehorrek kendu joan karneta eta ehorrek ikin bielko jok esamina, hara. Ni banitxiak eta. Nora, Patxi. Claro, Kaguneko papera, ostea, kakaina atxeok eta. claro, Baina, Patxi. claro. Bueno, ¿y ahora qué? Bueno, esamina ingo. Aurrera eta aurrengoan eskerrera. Venga. Venga, va, mire. Le voy a poner una cinta de los chichos, que esto es pomada. Lo va a flipar, Venga, machotín. arranca. Lo va a flipar, machotín. Venga, arranca. Venga, arranco. Gabon, kalakariok. Gaur kalakan Euskal Herrian ahoz-aho dabilen gai bat izango dugu, eztabaida gai. Parrandan gabiltzanean kuadrilan botea jarri behar alda, bai ala ez. Koldo Goitia. Ni botea jartzaren alde nago. Batipat, gastua berdina izan dadin guztion artean. Hori bai, boteko dirua edarietarako izan behar du. Etxe jun aurreko hamburguesa norberak ordaindu behar duela pentsatzen dut. Hamburguesa poteotik kanpo jartzen du beraz Koldo Goitiak. Ea zer dioen Joseba Arregik. Nire ustez bakoitzak berea ordaindu beharko luke. Eta 3 arrazoitan oinarretuko dut nire iritzia. Bat, kubatak edaten dituenak diru gehiago jarri beharko lukeelako garagardoak edaten dituenak baino. Baina Joseba, San Miguelak eta Heinekenak ere prezio desberdina dute. Ara, Xabier, eskertuko nizuke nire interbentzioa errespetatuko bazen. Bigarrena, botea eramaten duenak alde egiten badu, dirua irabazten ateratzen da, eta ez hori bakarrik. Horren ondorioz, besteek diru gehiago jarri behar dute, horrek suposatzen duen gastuarekin. Baina, Joseba, botea daraman tipoa, neska batekin erroiatzen bada, kuadrillakoak posto egiten gara, Hori zure kuadrillan izango da, nirean ez behintzat. Eta 3. arrazoia. Beti dago norbait poteora berandu iristen dena, eta potea bukatzeko trago pare bat baino falta ez direnez, dirurik jartzen ez duena. Eta horrek zein ondorio ditu? Azkenean, berandu iritsi denaren tragoak, besteek ordaintzen dituztela, eta hori barkatuko diazue, baina onartezina. Argi dago Joseba Arregiren iritzia. Marko Zapien. Niri botea jartzea ez, niri botea eramatea gustatzen zait. Tabernetako kamarera guapekin hitz egiteko aukera izateaz gain, nire gustoko tabernetara edo ambientetara joaten garelako. Botea dara manak, la sarten, por el mango dauka, Xabier. Mesedez, Marcos, erderakadak saiesto. Gurekin dugu Iñigo Agirre. Gabon, Iñigo. Gabon, kalakariok. Ze ekarri diguk, Iñigo? Gaur ekarri dudan azaio ontara da, kristonagia. Hortxe, kalian bolo-bolo ibili gea eta ikusi dokumentua. Onatx, sartu, burrutxurtu. Gehiegi erantzen nuen, Iñigo? Zurrutarekin kontu handia izan behar da. Zurrutak ez zidan kaltekin, Xavier. 3 platerka marmitako errepikatu nitun da, horrek egin dit kalte. Jos! Erki, eskerrik asko Iñigo Agirre. Eskerrik asko zuri, Xavier. Eta orain jakin dezagun, Eskerrik asko burrutxurtu. etxeetan zer pentsatzen duten. Aurrera, Amaia Artetxe. Gabon, Zabi! Ikusentzulek hause diote gaurko gaiari buruz. 20% ez du botea jarri nahi.
beste 60ak botea jartzen du asteburuero, eta beste 20ak bote, marikon elkeno. Eskerrik asko, Amaia Artetxe. Hauxe izan da guztia, datorren astera arte, izan untxa. Eiza atsegin duzu, baina goizeko bostetan Oiagorretara joateko otrorik ez daukazu? Usotera joatea atsegin duzu, baina arma baimenaren bila guardia zibiletara joateko gogorik ez duzu? Ba, hemen dugu zuretzako bideojoko aproposa. Wirrikirola Cameron's Hunting Edition! Wirrikirola Cameron's Hunting Editionekin zure etxeko salatik mugitu gabe nahi duzuna izatuko duzu. Soriara edo Kamerosera 15 egunetarako joan beharri gabe. Horrela zeure bikotekeira pozik izango duzu. Usoa, Oiagorra, Eperra, Basurdea. Bueno, azteko usua, ezta? Vale, venga. Aukeratu arma. Paralela, superpuesta, riflea. Riflia, Riflia, eskopeta, mutil rifleak izela joa izun zotara, itontu izala. Aukeratu munizioa. 12koa, 00, posta. Posta lobera, venga. Doble zero, posta aquí no agua. Aukeratu txakurra. Seterra, pointerra, brakoa. Seterra hartik. Eta beste izar da. Haski zibirin aukeratuek eta, horrekin no agua. Baina zertako kartzeik ordun. Amorroinetarako espada, Izango, todoterrenoa itiratzeko. Haski siberiarra. 00, paralela eta usoa aukeratu duzu. Ongi etorri eskupeteroen nibelera. Nahi duzunean, hasi zaitezke eizean. Zeinik aukeratu dugu Haski. Egiten duzun aukeraketa oso garrantzitsua izango da partidan zehar. Argi bili! Eizaren emozioa sentituko duzu zure etxetik irten gabe. Amaiketakoaren ordua da. Jole, oinbe handiak tripak itxagarri jostak. Uso banda! 6.000 basau de putxinez? Jole, eta gu hemen amaiketako etxez. Jos! Wirrikirola Cameron's Hunting Editionekin aspertzen bazara, estensio disko hau ere badakar. GTA 5 Night in Soria, Argilarrosen ibilbidea. Wirrikirola Cameron's Hunting Edition! Ikaragarria! I ain't faking this shit up and let me go. Hey! Itxasoa ez da bat ere segurua. Bainatuko dira! Etorri! Mutil estarrin, beti gisa asuana aiten duen mutila. Sekulako estarri, beti builaka azaltzen den neska. Kanpora irten uretatik! Sheriff estarrin, Roy Shalabar. Ez da erra izaten Xabire jakortxe eltzia. Aurki ETB baten eta ETB iruneo zein ordutan Xabiron. Gaur Jeronimo eta Xabalarekin egongo gara. Urte batzuk badira etxetik kanpo bizi direla. Gaur Euskaldunak Basque Countryn Hernaniarrak Astigarragan. Euskaldunak Basque Country.
bakaixo, Xabala? Bai, ni Xabala. Xabala, 53 urte, hernaniarra, albaitaria. Eta hau, Jeronimo. Ipa gai. Jeronimo, 55 urte, hernaniarra, eskolako bedela. Bueno, eta erakutsiko aldugu zuen Astigarraga. Bueno, horta etorri gara. Torri, ozen. Astigarragako mugan dagoen sagarotegi batera ekarri gaituzte. Hemen hasten da beren historioa. Bueno, gu hain dala 12 bat urte etorri nian sagarotegi eta... Bueno, Jeronimoek pixalia zula eta hementxe bertan gaina goatzen naiz, hementxe izan zen. Hementxe, oin, kartuz hau ikusten ze? Parrasta bota. Parrasta, arra bota nire, kartuz honi. Eta, holaxe buratu zitzaigun. Bueno, ide esan nuen, Bueno, bai, baina ni botan... Ide esan nuen, bilona. ondoko zaroten ginen. Ta, guazen nahi, ondoko zaroti horta, zardua probatzea. Ta, alaxe, atravesatu gendun. Hernanik Astigarra arteko frontera. Jode, batuko naiz, bada. Eta geroztik hemen geratzea erabakitzen dute. Bai, bueno, zardua antzekoa da. Izango nuke antzekoa, baina, zuleta... Bueno, zuleta, ez ikusik ez daka, Irratiko radioko kalburra izaten du ba, Impresionante! Eta, bueno, gau hartan, kriston parranda, bueno, hau ez bota, Ez parranda bota. Kriston parranda bota gero, botxeiz. Eta, geho paskat, ja gau pasak berriz apaltzea, eta gauza batek. Azte bete pasatzeago, lana pilo gendun. Bai. Ara, eta orduan Hernaniko lana utzin zenuten? Claro. Bai, hemen gehatzen nahi bat gendun, beste erremedio getze hon. Bai, lanien hasita, etxero zigendun. Eta elkarrekin bizitzeate orduan? Karrekin nio nire! Ez, bata estien onduan bizitzea, mi familiarra dakau. Hemen ikustu zuen hori? Bai. Neria eskubikoa da, eta neria ezkerrekua. Bai, eta, bueno, gezurra edo di, baina bakoitza beria dakau, eta, bueno, hau Astigarra da, eta Astigarran dana posible. Hernaniko soldotagin hemen itzezu. Eta zertan nahi izate lan, No, hau jefia da. Esan gota. Bueno, kooperatibista naiz, eroskin anite reponedore. Da, ni propagandak buzoneatzen. Hau autonomo da. Ni nahi tenian jai hartzen diat. Ba jai, gezordia, kobratu, Torri guri. Eta kopeten dakazuen marka horrek zerbait esan nahi du? Bueno, Hernaniarren da Astigarrakoen diferentzia da. Bueno, guk Hernani zardotegin betidanik, intxaurrak ipurdiak intxikitu izan ditzeu. Txikitatik? Hemen Astigarren, kopetak intxikite ditzue. Arraru ez da. Baina integrazia nahi badezu, amigo. Hasieran raro itxeu, baina gero oitu itezea. Postila inarte... Buruko pizkareta, baina espirifen pizkaratu eta libre. Kuldina, nik espirifen egin zunak, goto. Zer gua? Jode, ontxe bilate da. Nik junderra dakalania, eroskia, bueno, erorte, Bueno, bai. Agur bai. Gaur Astigarraga Hernaniarren eskutik ezagutu dugu. Urrungo astean Euskaldunak Basque Country. Zepa gai, atuna hona jakala. Oto na, Miguel, Hori, koñatua, jo niñak eken botatze urtean ez teiz zema potekada. Esparreguak onak gala, iraola. Guak. Aitza ekartzetxo naparroatik, irulauak aja urtero, bai? Da egizabek ez jambiar. Ara, oten alala, xa, ezin jugat ezer, horatu behin. Zenede, nik emango ja, zenede. Horta, kojonudo zonetako da, jango nagoan, guztor asko da. A ver, abiot ja bai joata lastura. Eno gumia da, moiak. Moiak ahora. Emoteko ahora. Bueno, zuek lasku betete zuen bitartin ikusiko alde, dislexiok aurreko astean ze santzun. Hori da, ze santzun dislexiok aurrekoan. Lertxita berdundin diskeneko askua. Urai, nadio ja bai joala. Aste honetan zenik irabazitu 300 euro, honexek. Emo mi ustakero, Batzet bala, lasai. Bueno, eta azendako dislexio ikusi beharko joa. Ai, ja. Nuni bilez arte honetan dislexio. Hala, Gerarte. Ara zein datorren. Ze, ardi esniakin beteko aldizut basua. Ez. Txakolinare bakau beharrezkoa, ekarri.
baso beteko aldizut. Ez. Orduan ze, gaztan biletorri altzea. Bai. Iz gutxiko gizonazea geho, Bueno, ze gazta jarriko deu ba? Ba, Gaztazabalgo iria. Ze? Hola, Laskuren, nahi alde? Eta asmatu unak noa biali berde mesua. Bai. Biali 2-5-3-0-3. Antxe jarri webikoitza AZ, utxunea hotzi eta erantzuna. 300 euro saria! Eta goatu Facebooken ere bagaudela. Bai. Laskuren, nahi deko ez tek nahi? Ba, oinetxua nahi. Aia kuidatu. Ez? Ba, neon ejangoit. Perdonen. Hola. Hola. Buenos días. Es que estoy buscando la peluquería Kiribil. ¿Kiribil? ¿Kiribil? Eiderna, ¿izango? Bai, ba. Sí, la mujer y los dos solemos ir allí. Sí. Ya te voy a decir, está fácil. Sí. Mira, coges todo recto por aquí hasta que llegas enfrente del estanco. De allí cruzas la calle, subes el espalón y de ahí llegarás a los arcupes de la plaza. Allí, a la izquierda, justo a la izquierda, coges una calle Cantón y ya de ahí todo Sí, pero directo. Ángel Mari, ¿no sería mejor si iría por Baleacalea? Más rápido ya ese, Mira, ¿ves edificio como marrón? Sí. Ahí al lado coges izquierda, Y luego cuando llegues vas a ver un parque de Dios, Terrible. Con columpios. Lo que no han hecho allí. Niños, grifos y ahí en la mitad vas a ver un estanque con patos. No, Sí. ya quitaron. No, los patos. Sí, Hacían mucho escándalo. ¡Buf! Sí. Y luego se quejaron, pues el notario, otros dos y ya. Y otros dos, más Sí, no, ya. pero quitaron. Quitaron un rirrao Black, ya. quitaron. Me he perdido, lo siento. No. Rápido te pierdes tú, Menuda la has hecho ahora tú también. Es que soy un poco... O sea, Sí, no, ya te voy a decir otro sistema. Mira, en vez de ir por allí, si coges por allí, llegas a Frutería Rossi. Sí, también, Está también. fácil de ver, tiene un letrero, cartel rojo, pone Rossi, es amiga nuestra y pregúntale por nosotros. Sí, tranquilamente, Dile que somos Mirari y Ángel Mari. Está enfrente, a la par, enfrente del estanco que te he dicho antes. No hay pérdida. Pues es que ricasco. Ya le daré recuerdos. Esto, espera. No, se dice... Sí, hombre. Oroitzapenak, Te daré oroitzapenak de vuestra parte. Es que ricasco, pareja. Vale, ala. Por ahí, entonces. Bye, andar bien, Oroitzapenak. Oita erdera kada sartu. Maixo, erakutsiko aldidazu bide zuzena. Nola ez da? Eseri zaitez nirekin. Lehenengo, probari garrantzitsuena gainditu beharko duzu. Ondago harriko xorra. Hemen! Ez! Hemen! Ez! Orduan? Harriko zorrak buruan behar diz! Nik egindako markak lortu nahi baldin badizu bintzat. Harriko zor gabanta beharko dek buruan, bai hoxe. Iritsi da garaia. Argia eta zu eta argia aurrez aurre. Nik irakatsutak hori jarraituz, egintzazu ba, zuk ikasitakoa ere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
Harria altxatzeko entrenatu zaitu, nik ez honetarako. Harria hausi duzu, nik harria altxatzeko entrenatu zaitu. Dios, zerbait fuertea behar dut, ekarria zu zerbait fuertea. Zaiba, kafesnen bat edo kamamila hobe, kamamila. Kamamila? Ze fuerte, tío. Gabon eta ongi etorri ikusentzule Letren Errepublika txiki honetara sautrelara. Gaurkoan gonbidatu berezia ekarri dugu idazle ospetsua da, idazle handia. Ea asmatzen duzuen orden. Pedro Reverte, Manuel Rivas, Luis Jaramburu Altuna, ez. Bista bat emango izuet. Zapelaitza dela. Hilarion, zapelaitza, Gabon, Hilario. Gabon, Hasier, zengoz geha. Zebilizea, eskaio bat aguzti. Geho kontatuko izu, Hasier, baino esan nahi nun, hasi baino lehen, telebista guzti daukela egazti bat, Espainola Agila Roja daukat, guk hemen zapelaitza hori, ja. Zapelaitza, doratu ba. Doratu ba, bai. Earki, emate aldiozu netol. Bai, pasatze batzutan netol, bai. Bueno, earki, Hilario, gaur ze karri diguzu, ze aportazio egin diozu euskal literaturari. Gainean daramadana, Hasier. Nere igeltxuko esaerak idatzen jut. Igeltxuko esaerak? Igeltxua ez da anfibio txiki bat, igeltxua eskaiola da. Eta, hemen dauden gauzak, nik idatzen jut. Earki, eta zertan oinarritu zean, nola pentsatu duzu? Ikaragarria baita, idea hori esan nuke, nola bururatu zaizu? Galetzia, Hasier. Behin motuan ikuala hogile ostea. Motuan juten zea hogile ostea? Alaxe juten ez, bai. Romanita? Zea, frantzesa, beti. Bagete, bai nire altar xamarranista, bagete, xamarra. Bai, polo hori nahiko frantzesa da. Hoi da. Ta antxe motuan ikuala, zea, kalien dauden pibote osteioitako bat altxa zuen, da antxe eronintzen motuta guztira, jata betxua utzi. Pibotioik alu bat izatea. Bai, ez di, errak izaten, ez? Eta jata aidian, farola jota, dana, bai, dana, euskal literatura guztia ikusi nundan bizitza. Hortxe kontuatu zinen obra hori plasmatu behar azaleratu nahi zen hori zure eskaio. Eta antxe piztutzi zeidan argila, Hasier. Argila. Bai. Eta gero altxan itzan da itzali nun, zatek konsumo hundiko bombila zen. Horretik itzali zen nun. Bai, argila. Eta utziko didazu irakurtzen pasarteren bat? Irakurri, Hasier, lasai askoan. Hemen txalaukazu bat. Bai, dana dira mamitxu. Eskubiko besoan eskaiola eta ezkerrekin egin behar da gaiol... Hilario, hau, eziazko egin, sautrela, zuzenean, mesedez. Hemen aldaketa hundi bat sumatzen du zure literaturan. Bai, obra erotikoa da, eta nik erregistro aldatu nahi nun. Baina gu orain arte zintzo, portatu geha zurekin, eta zuzenean erregistro aldaketa sakon hau benuen, espero. Galdatuko bia gauzak saion, tan Hasier. Bueno, besarka gaitezen, bai, Hasier, besarkatu. Kontu zapelatzen. Bai, kontu zapelatzen, gustatzen zaiota. Batekin gaitezen. Bai, hemen roze asko ziok, bai. Liberatu, Hasier, liberatu. Ni eunero liberatzen lauk. Kafe makinan kafia hartuta edo. Baina. Segito juten hau. Eta batez txiki bat itxia baldaka, Hasier. Ez, bai, Hilario, ezin da ba. Oentxe bertan beristain, egibideaneko beristain etorriko bat, itun berriak egin eta platoa erabili beharra da. Joño, itun berriak nik... Zuke idatzi eta da? Ez, baina, hor kapitulo bat bada analizatu nuna. Bai, eskerrik asko, Hilario, bai, Korintierrak eta Lazaro eta bai. Eskerrik asko, Hilario, datorren aster arte, seguruenik, eta zuri ikusentzule, datorren aster arte, Errepublika txiki honetan. Bueno, gaur, Errepublika baino, diktadura txiki bat. Dala esango nire? Bueno, eskagi eloi hagu, jarri behar duzut azkenean. No, hola jartzen. Opa! Eskerrik asko! Hala, venga, tragito bat! Venga! Ondarra bakarri jatzea eta ekarri biztu pila bat. Aizu, almazena behian do. Zorionak, Eskerrik asko. Joder, zango zerrizeala, eskerrik asko. Hoi, hor utzi behar dezu? Utzitze? Sagarduan ondarra, gozoan hauzten naizea hor, ez da kurritxar hor ustia, Sagarduan ondarra? Baina zuzeintzea? Hoi gutxinek edo da, sustantzia hor gehatzea eta hor utzi behar dezu? Hoi pekatu beba? Baina, mundik atea da. Igual diola horrek, ez utzi hoi, henkoan izenian, hobena ata. Bueno, nik ez detela eango. Zure hobe beharrez esatet ba, hartzeko henkoan izenian. Ez detela eango, a la porra, hombre! Nizu banitz, enuke hor utziko. Barik bai, eta sarduan ondarra hemen txeutikoen. Hala! Izagirre y compañía.
Lan ordutan eta eraten gainera. Eta txispatuta gainera. Txispatuta ez, horre txispatu nau latoso honek. Eta latoso ditzen didazu gainera kalera. Orantxe bertan kalera. Oi, baldaizu zeati basatzen. Sardoan honena horruzteatik, nik abixatu izot. Earki atxik. Earki atxizaleok, gabon dizuela, Joxan Tolosa. Dejo nahi ala, Xabier, oide belauneko aman zioten horri, mika apein. Dieta, jarri beharko, dieta, Oida, pixua, bueno, hemen txegaude. Etxia baino beto eozentokitan neotea bat, eta hone etortzekea, zuenea, zuek eskatuta. Earki atxika bildua eitv.com-ea eskatuta. Gaurkoan gaina azpitiko Dionisiok eskaera berezia egin digu. Bai, Xabier, jetxe bizikletatik, jetxe bizikletatik eta utzizak hemen. Hemen utziko deu, eta baina esplikatuko zeu zeatik ikarri deun bizikleta. Bueno, Dionisiok sentitu nahi omen du oso zezenzalea omen da, txikitatik, eta hi balaiz, zentzale. Ez zaila gustatzen animaliko eta hola sufritzen dira ikustea, Xabier. Bakurik eta ez da. Nik barea bai, zapaldu eta brot tripa kanpo eta fuera horrek ezin sufritzen, baina osatzen nahi da. Kakoloak eta holakoak. Baina, ni banauk, pixkat, banauk. Bai, eta ez horregatik barruko zeadek, txikitako sensazioa. Eta Dionisiok omen du, zea hori, jakin nahi hori, sensazio hori bizi nahi omen du, zezentzarea toreroa ate haunditik ateatakoan ze sentitze ote dun. Jose Tomas, eta Ortegakano hain ez? El fitio, no? Litri. El litri. Oida, eta zera, el juli eta holako. El gili, esatezen. El gili. Bueno, hoixek ze sentitzeuen. Eta, bueno, Dionisio aukera hori emango izugu. Bai, eta plazatorosa alkilatuta zezenak eosi eta oidan amontatzeko kriston dirutza. Bauka, baina krisisan eta haundikeria izenek eta itxura bizketeziteatik. Obeek, Xabier, ez pagade, bolsitun gorretza, o kotxo jazpin gorretza. Kajarrosen behintzat ez. Zoitan apurtutik eta. Eta, bueno, ala ere, sistema merkeago bat egingo dugu, eta sensazioa beretsua izango duzutin. Bai, eta hortako erabiliko dikeun elementuk, odie, hasteko, holago hiru bat muñeko beharko dikeu. Oidek, pertsona altxatzeko. Kuadrilla osatzeko. Honek altxatzeko potroik etzekak, baina, lasai, ikusuko zuen. Ikusuko zuen. Burni batzuk eta behar dikeu. Estruktura mulko bat ingo deulako, bizikletan ingurun, Xabier? Bizikleta zar bat, bajeran aztuta, 68tik ahaztuta erduilduta doan bizikleta horrek ere balio du. Azai. Eta gero... Errueda txiki hauek? Erruedak txiki bizikletan atzen ze haiteko, triziklo moduko haiteko eta alaba ekilibrioaz galtzeko, Xabier. Eta garrantzitsuena, seguridadea. Oidek, lanen hasiko haitxuk. Lanen hasiko haitxuk. Orduan, ingo junadek, Xabier, bizikleta hartuko ju, eta bizikletai atzetik atzen kurpilak eta jarriko siskio, hemen, zehatzeko. Eta gero, silloia eta luzatu, pedalak eta pixkat luzatu ingo siskio burniokin eta ingurun estruktura jarriko zio. Eta estrukturari itxatxi, muñekoak, panpinak. Eta tela beltza inork azpitik ezarrez ikusteko. Kuadrilla osatzeko, la kuadrilla. Oidek. Apoderatua baka hau. Oidek. Eta kuadrilla osatuko nire. Oidek. Eta orduan guain garen eseko txu. Xabier. Bueno, zuek bitartian segi programa ikusten eta bere ala segea bueltan. Xabier, errudeketan jarriko zio. Bai, ontsi bertan. Igual. Azerrezta da irazuzta barrenarekin? Ekin, koño, ez nago azerre, gertatzen da. Alineazioan bere izena idazten nekatu egiten naizela. Azkenengo galdera? Barkatu, afaia noiz ingo deu? Ze afari? Prentxaurrekokua. Astero biltzeka hemen kazetari eta futbolistak eta pentsatu eta afaia imerko genukela. Zuk abixetuko jo zen futbolista, ez da? Bai, nik pentsatu eta ondo torreko litzei ukela igandian partioen ondoreneo, zer itzaizu txino batean juten baldin bage arroz 3 delizia sartzea. Indarra rekuperatzeko ondo torreko zaigu, ez da? Earki atxik. Bueno, hemen txekea, Xabierrek lauzezena garbitu ditu, zea baten, plazatoros baten, eta nik apoderatuen naiz, eta dirue bilduet, earki, eta oain Xabier nundan galdetuko zue, etorri nekin. Hemen txedao, Xabier. Amen. Dionisio, ikaragarria da sensazioa, kuadrillak eamatezatxo.
Ikaragarria, Josean, diru asko belio aldi hau. Bai, dirua bildu jau, eta ikusi zuen bezala, muñekok eta ingurun jarri, eta Xabierrek hementxe dazka, bere benetazko hankak eta otanak ezurretazko die, muñekuanak dia. Baina aurretik birauta, beha dala emateik, Xabier? Mazina bate uliakat eskek, bustan honek. Xabier, hauen jirazak, direzioa dakala ikusteko, hendiai? Hola, ezkerreta, gustoa. Eta oain atzea de bai, botatzea batzekak. Eta launak ez dituk sekulak kejauko. Eti alegatzen, Dionisio. Oidek. Sistema ikaragarri latzaskua honna. Xabier, hango habitaziotik deika edituk, zehoze saiek? Bai, hotelen no. 502 habitazio, gero pasa. No, Xabier, ire partea mangoit, aiba. Oidek ire partea, bestean ere, bakik apoderatu beti de. Ba, apoderatu beti de. Irabazik eta. Bueno, ba. Kaxarra poletia. Eta oain gogoratu ditzagun, eman beharreko pausuak. Bat, bizikleta montatu. 2, trampinak jantzi. Eta 3, ate handitik atera. Ikaragarria, Dionisio. Josean, eskerrik asko, Dionisio gustoa gehatzeko mountza ode hau egin ezkeo. Bai, Xabier, gaina ikuste zuen bezala, kuadrilla atxata da makila matik, baina hankauk ez berek. Ok bai, hemen gok bai. Oi bai, oi nerea dek. Bai. Earki, bueno, Dionisio, proba zazu eta ez zaizu damutuko. Bueno, izan untxa eta datorren aster arte. Egon gatxik. No, Xabier, hau dek hau. Josean, oi nerea, Hau ez tegirea, hau baina ondio da segi. Josean, geldi honek. Ipar Korean, hango presidentearen urtebetetzea dela eta ospakizun handiak prestatu dituzte. Pyongyanen dago gure berri emaile berezia, Mikel Urrutinetxea. Aurrera, Mikel. Pyongyang, Ipar Koreako hiriburua, bere agintari Kim Jong-ilen urtebetetzea prestatzen ari da. Komunismo itxian bizi den herrialde hau buru belarri dago sartuta ospakizunetarako lanetan. Aurten, 7 milioi herritarren artean, tarta mosaiko bizidun ikaragarri bat egingo dute, Kim Il-sung plaza erraldoian, Kim Jong-il liderrak putz egin eta itzali dezan. Hala ere, esan beharra dago, kanpoko prentza gutxi izango dugula bertan. Herrialde honetara sartzea oso zaila baita. Esate baterako, BBC eta CNN kanpoan geratu dira. Eta gurea da, barura sartza lortu duen telebistakate europear bakarra. Badirudien saioak astera doazela. Goazen ikustera, lehenengon saioetako irudiak, hemen hemen ere bai! Zuek hemen! Hemen azkapen! Nahi handezu eta lo bat, behin amarrazinak egiten ditien! Presidentiak iraurpegin egiten baina egin! Zure zioratean zanpoko Laguna, gure laguna! Mikel Urrutinetxea, bete baterako Pyongyang! Ura, gure laguna! Ura, gure laguna! Tapatatam, patam, patam! Gaur ospatu da Euskal Herrian nazioarteko 8. lokotxaman lasterketa. Irabazlea, frantziarra Jean-Marie Carrefour izan da. Lasterketa gogorra izan da, benetan lehiakide guztientzat. Lehenengo zijoan Euskalduna, Bidego Jandarra, Ignacio Jauregi deskalifikatu egin dute eta. Durango hasi dira lokotxa biltzen, eta hor ikusi ditzazkegu 6. lokotxarekin, Oiartzuneraino joan eta berriro Durangoraino itzuli. Gero eta gogorrago lokotxaman proba hau. Jean-Marie Carrefourrek, frantziarrak hutsegite galanta izan du eta hala ere, irabazle suertatu da. Hortxe dugu iazko lokotxamana, Ignacio Jauregi, Y-etan ondarretako ondartzatik irten ondoren, Saturraranen 75. lokotxa hartu, eta bizikletan Irunetik pasa eta berriro Durangoran lokotxa uztera. Eta hortxe galdu du proba Bidego Jandarrak, esfortzuaren berotasunarekin lokotxak eskutan eztanda egin dio, eta hartoa krispeta bihurtu zaio. Kale gautin, aurren egin ez ez, aurren oso ondo, galipena ja eskun duen da, azkeneko momentu, azkeneko lokotxa egin, eskun lertu nintzaite lokotxa eta hortxe galduak arrera, baina bestera oso guztua, Inatxo, jarrian palomita batzuk horrek Coca-Cola tamaino erdiko sinean ajoiak eta. Gaztia, bai, esatu jo, papu ba. Oain ez da, ez bizan mankua, odea mendik. Zer bizo gantzok eta, hemen izteiten. Loza harri izteiten.
Hoxe, oso ondo biligia, bai, baina guztito. Latza, loko txaman lasterketa eta latza, bidego janterrari gertatutakoa. Badakizue jaun Andreok, beroa eta artoa ez direla bateragarriak. Ez hiruran, ez da inon ere. Hurrengo batera arte gauna pasa. Dida, orain azten deguna, dida, gaztea da. Kaixo, Joseina, egunonaz. Kaixo, jongozu. Joseina, gauze kantzioia jarriko dugu. Bueno, gaurkoan email bat irakurriko dugu, ea gure entzulek zer eskatzen duten. Nik irakurriko dut. Irakurri, jongozu. A ber, Aizarna Zabaldik nereak eskatzen digu azúcar moreno. Azúcar moreno? Baina horiek balandu daude, ez da, jongotzol? Baina berdin da, jarri kantzioia zaharra eta listo. Eta zergatik handeitzen dira azúcar moreno? Que igual da, jarri kantzioia nerearen txat. Badakit, beraiek izen asbatutenean dietan zeuden eta azukre beltza hobea nola dan hori jarri zuten. Ba, jarri. Bueno, orduan zuentzat azúcar morenoen abesti martxoso bat. Impresionante. Nazkatuta nengoen zartakin zipizinen gauza bat esango izuet, freidora erozidet. Orain asko zeo bez ez egintzen olio dandarik ez, freidora erozidet. Kampaga bardinak ineiek, eta batata freito, eta baitare kroketa kongelatu, oitala prepatzen dut, olio berdinakin. Fritanga, zeuzenako etxen da fritanga, hau da hobetekada da fritanga, freidora erozidet. Erropako zentzen dida fritanga, hau ez da aguantatzen da fritanga, freidora erozidet. Nazkatuta nengoen zarta gintzipizitek gauza bat esango izuet, freidora erozidet. Orain asko zeo bez ez egintzen olio dandarik ez, freidora erozidet. Kampaga bardinak ineiei, eta batata freito, eta baitare kroketa kongelatu, oitana prepatzen dut, olio berdinakin. Fritanga, zeu zaitako etxen da fritanga, hau da hobetekada da fritanga, freidora erozidet. Erropako zentzen dida fritanga, hau ez doandatzen da fritanga, freidora erozidet. Freidora erozidet. 1, 2, 3. Integrado para el colegio. Que no azúcar integrada, azúcar moreno. ¿Qué mala? Vamos al colegio con la ¡Cállate ya, hombre! ¿Tú te miras a mi marido, hombre? Ay, pero si yo me lo tiré antes que tú, ¿qué me dices? ¡Cállate, que te va a tirar todo! ¡Venga ya! Que te meto una vez. ¡Déjale tú ahí, ¡de verdad! ¡Vente aquí, ven para acá! ¡Ven para acá! ¡No, tú te paras aquí! ¡Así que es verdad, no! Rafaia, laskurain, kategoria. Eskerrik asko, baina, Laxa, ekarri postria. Bai, Laxa, zer da postre, ja. Zer da fruta, lata enoten dana eta laranja kolorekoa. Melokoto jalmio arren! Eta zeati jotea beti etxe guztitan aztutako melokoto hipotia? Ta kadukauta gehienetan. Ta sekula jatez dana? Nik esan un behinez, oizala historiko misterituik haundina. Bueno, misterioa ez dakigu, baina laskurain etxean aztuta egatu da melokoto hipotia gu jango deu. Ta zue gusto bazue, datorren astean, hemen txe izango bea. Ta guain, tomo falzu! Aio! Pilarion zapelaitza. Tako hemen gehatu. Iztia, tia zaidak. Iztia, baina. Obra erotikoa da, egin jasan, bai? Registro, onde aldezu? Ba, registro. Wirrikirola Kameros Hunting Editionekin, zure etxeko salatik momentu. Horrela zeure bikotik idea, pazik izango duzu. Tomba, pozik erdi nor deskantzatzen. ¡Puta Soria! ¡Are!
¡Otra Soria! ¡A Soria! ¡Ahora vamos a Soria! ¡Venga! Venga, vale. ¿Escúbita o qué? ¡Escúbita, aparca! ¡Aparca, escúbita! Venga. ¡Epa, sí, ya está! ¡Cuidado! Que ya. No te prefiero la muerte que... ¡Pilla, Torrea! ¡Qué aventurilla!